11 urte igaro dira Jokin Altuna Geibarren San Juanetan profesionalen arteko lehen partidua jokatu zuenetik. 11 urte asko, debuta urruti, ze geratzen zaio Jokini egun hartaz. Gogan daukazu? Bai, oso presente hauket, atzo, justu Eibarren 24en jokatu nun, da bueno, atzo haitu nintzen ez, kazetari batzukin hortaz hitzeken, da oso presente hauket. Egunez berdine, askotan beti goteza txapela eta ez da holako egunetaz, baina guain, bueno, goizetik netzako egun hortan goatzen ez urduritasunen euken, aldagela jun, Titin aldagelan, Abel Barriolare bai, jendea txikitatik ikusi izan duna, eta bueno, egun oso berezi ez, eta kantxatean nitzenen, amezketako jende pile bat, familikok launek, bueno, egun oso poliki ez. Da egun bat, bueno, irabazio galdu, ez tezuna hola ikusten ez, inungo presioi gabe, bueno, urduri zaude, baina lehenengo aldi dalako ez, eta bueno, igual eukiten eunik polikiena eta bai arki gotzen naizen guztitaz. Zineten, partiduan? Jokatu genuen nita Abel Barriolak, Titin, da Tolosa Xabin kontra. Xabi ere zeon, debutatu berritan, 6 hilabete debutatuta. Bueno. Zuen etxean, pelota alde guztitatik entzun da, ikusi da, frontoia gertu. Jokin pelotari edo ezagizera atera gortzen. Bai, hala esatea ez. Azkenen ze ikustezun da ze jasotzezun, bueno, pixo handi daukela horrek ez, da nik uste hori holaxe dela, ni txikitatik zeba ez dakit, baina beti eukin nun pasioi frontoia juteko, astero frontoien entrenatzen genuen saltonekin, baina hori netzako oso motxa zan ez, oso garrantzitsu ezan, baina aldi beren beti gogo gehiago nuken ibiltzeko ez, eta bueno, frontoia juten nintzen bakarrik ordu asko, launekin ordu asko, eta bueno, netzako pelota bai, etxene beti ikusi nun, parti jokatzez aparte, astebururo beti osoan partiuk ikusteare juten nintzen, eta bueno, beti jasotoi ez, eta bueno, nik uste horrek epixo handia aukela, eta bueno, bai, hori iken ikasi dugu ondo, eta hortantxe. Amezketan jaio, amezketan bizi, eroso bizi? Bai, hemen eroso bizi naiz. Amezketan egi esan betianik eroso bizi izan du naiz, eta gaur egun oso eroso bizi naiz ez. Azken finean, hemen joki naizela esango nuke ez naiz, bueno, pelotako izena Altuna 3. ez naiz, oso komodo sentitzen naiz jendek gaur egun komentatzizkiten partidun gauzek eta hola, behaiek txikitatik ikusi nagoea eta lasai sentitzen naizen leku bada ez. Hemendik kanpo atatezanen pixkat gaur egun bai notatzet, eta batzutan bai kostatzen zaizu pixkat gehiago Euskal Herriko beste herritan da deskonektatzea, baina oire ematen ikasikezu eta bai, amezketan guztu nau. Astuna, harina, zer da txapelaren pisua, Jokin? Txapelan pisue, nik uste gaur egun ez tetela sentitzen txapelan pisue, baina lehenengo txapelak irabaztekezunen igual bai ez. Ze horria igual sartzen zaizu, lehenengo irabaztezunen, dena berrie da. Ja hor finaletatik bueltan zabiltzenen, txapeldun ateatzezanen, zuke zure buri nahi gabere eskatu itxeiozu ez. Nik uste ez dela kanpoko presioz itxeite dugu askotan, baina da batzutan bazuk ze horrek zure buru isartze jozuna ez. Eta beti esate duguna, gauz lortzezunen, lortu arte iruditzen zaizu, hoi lortzeteren jazta ez. Azkenen, beti gehiago nahizu, beti helburu berri jartzekezu, guain dela hilabete eskaso, hilabete baino gutxigo irabazi nun txapela inakin kontra, baina beti hortik aurrera berriz helburu getortzen zezkizu ez, eta ez da errexata hori ematen jakiteare ikasi berriz eta. Amezketa batek galdera horieko eskatu dit. 11 urte, profesionaletan, txapela asko, goseari euste errezalda 11 urteotan hainbeste partidu jugatuta. Gosei euste jozu, baina zuke ikasi ikezu, urten zehar motivazioa ez da izaten zuk nahi zunen. Motivazioare askotan barrun sentitzezu ez. Eta horregatik saiatzen ez gehiago zentratzen, txapelketatako helburutan jarri beharren hau irabazi noski txapelketak aurkeztutako irabazi nahi izatetela beti. Baina, motivazioa gehiago zentratzen naiz, helburu txikitan ez. Egunerokotasunen ere lanak ondo iken, ere entrenamentu ondo iken, eta gauz bat ikasi balin bada, emaitza ondo ez datozten baki nire bidea zein dan ez. Eta bide hortan seitze balin bat, bakitela berriz emaitzak etorriko hiela ez. Eta emaitza ona dauzketen ez pentsatu hoi izango ala beti,
bueno, gauzek lasaitasun pixkatekin ematen jakin. Kanpotik begiratuta Jokin ematen du uda partean tensio hori, presio hori, irabazi behar hori pixka bat jetxi ote daitekeen. Lasaiago jokatzen duzu uda partean? Nik uste esango nizuko ezberdin edala. Ez daukozu igual, negu parten hor behatzi hilabetetan sentitzezun tensio hori, baina ni beti dena igual esatik eta berezikin netzat azken urteetako udara asko oso sogorrak izateie. Partidu pil bat, deskantsatzeko denbo gutxi, partidu jokatu nahi dituzu, baina hori esfuerzo handia da, ez? Azten zehar bestela entrenatu dituzu, deskantsatu dituzu, partidu bateako prestatzen naiz astero. Eta udara netzako pixkat eromena da, ez? Igual, 5 lau partidu, herri ezberdinetan, jan orduztik kanpoa, lo ordu gutxigo, eta kosta ez zaitez, askotan, neke desente aukitzetu udaran, eta ki udara bukatu eta setxun ja berriz txapelketa dator, ez? Lankarga bezala entramentuak eta oso arin edo, ez? Bai, jetxi, udaran azkenen, gehiago zentratzen ez masajek hartu, nire buru ezain du, paseo batzuk eman, izardi pixka mutu eta jazta, ez? Eta indar berritu. Eskuak udaparten hainbeste partidu jokatuta, neguan baino beto beste zaparrak? Saiatzen naiz beti aldeten gehiena babesten, ez? Eta hainbeste partidukin beti eukitzek jozu arazotxo batzuk, ez? Baina, hortan ikasten nahi geha, sortez eskutan mina auketeneno pertsona bat goen dela 3 urte bilatu, nun asko launtze egitena, maulekoa, jan izen hau. Eta, jozein arazotxo gotenen, esan kiston launtze egitez. 2 egunetan horiak kiston aldea egeit, eta Baina, oroar Jokin eskuneko pelotari izan da? Bai. Ez du zenbaite bezala... Ez, debutatu artez inoiz minik euki, debutatu eta hasi nintzen batzutan miniekin, baina, enaiz izan eskutatik kiston buru eustek eukitun pelotari bat, eta eukitzetun nik minek eta, baina, lortzet. Zerk ekarri du Jokin maila hau dira? Zaletasunak, maisu hona izateak, genetikak, amets handiak egitea, borondatea, ambizioa, zein izan da hor motorra pixka bat? Esan ditezun hitzoitatik, esango nuke denetik behazula pixka nik beti izatet, ez pelota makarrik kirolen goimaiako kirolari izateko nik uste, bat beti ikideu ez, pelotari bat obeste o kirolari bat obeste katalogatu hau da pelotari teknikoa, hau da nik uste goimaia iritsi nahi bazu denetiken behazula, esan ditezun hitzoiek nik benetan sentitzen dut, iruditzen zait oso disiplinatu izan naizela eta naizela lanakin, baina aparte ambizio handi eukitelako beti, gogo handi eukitelako beti, genetikak noski launduko zitela, lesioekin dare suerte handi ere eukit, 11 urten ez teteuki 3 aste baino gehiago lesioik, eta hori kistona da. Eta esate izutena, txikitatik sentitutena ez, beti kiston ilusioa eukit pelotan jokatzeko, eta oandik alaxia euketa eta nik uste gauz askon suma izateala. Antiguon aurrenekoz oso gerespaneko 2012an ikusi zintuzten, finala jokatu zen duen, eta hor bazen gizon bat Madridik etortzen zena, Jorge Lipe edo Madridik etortzen zena, eta hau idatzi zuen. En la final cadete del 8º torneo del 4,5 antiguo, Donosti, 22-6 ha ganado el amezquetarra Jokin Altura al pelotari del Club Verena de Pamplona Espinal. Una exhibición, 16 tantos, 3 saques, una volea, un gancho, una escapada, una dejada, un derechazo, 2 cortadas, 2 paredes y 2 paraditas. Solo 2 errores. Ni un solo pelotazo sin intención. Aquí hay mucha tela, joder. Oso, borobila iruditzen zait Jokin laburpena, ez da? Gogondako zu partidu? Bai. Igande goiz bazan. Iker Espinal gainean ere kintakoa pelotari bada. Txikitatik asko jokatu genuna kontran, da goatzen naiz. Final hoi. Goatzen naiz atxaldean gainera, ustete Ibarrea joan nitzela Saralegin partidu bat ikustea. Ekaitzena, ordun. Eta partidu kistona eta zitzaiten. Masei bat urte nituen, eta horra sinitzen pixkat. Masei urte, horra sinitzen ja pixkat despuntatzen, da final eharra izan zen. Espinalek momentutan trinketea jokatzen du, iparraldean. Jokini inoiz burutik pasaltzaio trinketea jokatze hori edo. Nik trinketea probatu behar nikek edo. Hemen ere
ona izango nindukek edo. Eta iruditzen zait ordu asko, eta denbo asko sartu beharko nukela hor moldatzeko zaila iruditzen zait. Ikerrekin itzen izan dut hortaz, eta beak esategu oso zaila dela, ez? Eta bueno, euki genuen aukera parti bat jokatzeko, Joseba Azkurriatan ibili ginen egun baten entrenatzen, eta personalki oso zaila intzitzaiten guztiz ezberdine da, jartzeko kantxan oso ezberdinei eta bai, zaila iruditzen zait oso, bai. 16 urte, Antigon, beste txapelarekin. Noiz erabakitzen du Jokinek nire bidea, pelota bidea? Zenbat urterekin edo, 16 urterako erabakita zeneukan edo ikusten zenuen, hori izan zitekeela edo? Zitekeela debutatu ahal nula, bai. Ja nekin kontatze zuen, entrenamentutako tare aspek nekin kontatze zuen, baina nire ametsa zan hor debutatzea, ez? 17 urte nitula esan zitan ja debutatuko nula 2014en ekainaldea, eta martxo nola esan zitean, ez? Baina ez tezu imaginatzen, geho ze ibilbide ingo zuen da, ez? Eta zure bidea pelotari izango ala, ez? Oandiken ikaslezea, etxene gurasoketare beti ikasketa kontu iteko esate zitean, eta nire ilusioa izan, ez? Pelotari izatea eta hor sartzea, mundu hortan sartzea, baina hortik aurreako gauzek ez nituen esan gehiagi pentsatzen. Galdera hau ere eta egia da, egiteko eskatu diete. Ze ikasketa dauzka eta ze muzko zen liburuekin Jokin? Bai. Inoiz ez nuen errepikatu, nik uste kursok pasatzeko eta arazoik ez detela inoiz euki, baina adibidez batxiller garaien da, etzien urterrexak izan netzako, ze partiu pil bat jokatzen ditun, da aparte eskola joan behar, ordu asko eskolan, da hortaz aparte azterketak eta aukitzen ditun, ez? Eta egi esan batxillerare atean nun, eta geho magisteritza egiten hasen ditzen, magisteritza bukatu momentu baten utzin behar izan nun, ze 2 urte terdi atean ditun, 2 praktikaldire nitun, amezketa eta baltzizketan unmekin, oso guztaren honegi esan, baina momentu bat aiatu zen, enitzen iristen, ez? Gai bat eta beste asignatura batzu suspenditzen hasi nintzen, eta aukera neuken usteko, eune baten hartu nahi bat hor dauket, eta oain arte ikasketa aldetik, hoxe, bai. Futbolari batzuk launa dituzu. Bai. Ze esateu gaurko pelotari ez? Ze esaten dute Jokinez? Ez dakit, egi esan, futbolare nik uste behaiek pelota aukera gehiago kibula igual barrutik ezautzeko, eta egi esan, esati zutena behaiek bakit Jokin baloratzeuela, eta nik ezautze jutenake, alaxe ez. Egi esan nik aukera eukit futbola pixka barrutik egixego ezautzeko, eta txikitan iruditzen ziten adibidez futbola, korri inta, jazta, hoizala ez. Korri inda, korri gaiteko prestatu eta jazta ez. Eta ze kirol gorrak dien ez, ja adimatetik aurra zoa zenen, ze segitzei zuen. Eta behantzate beti, behake beti izatea, pelota behagintzate gorra dela, asko gustatzen zaie. Eta jarraitzeitea eta nik ebai behiek. Jarri ez egun 16 urteko motik bat edo Daniel bezalako bat nire aldamenean, pelotari bai, zalantzak izango naiz, ez naiz. Langa hori pasa ezinan da binenari zer esango nahi? Nola saltuko lioke Jokinek gaurko gazte bati merezi du pelotari izatea? Merezi du, azkenen iruditzailean esan dizutena ez, zure pasion arabera eta asko gustatzen baldin bazaizu, nik uste asko gustatzen zaio nahi ez daula asko bultza beharrik ez. Baina nik pelota bai barrutiken bai ezaututela, lehen ze espektatiban eusken ze iruditzen zitzaiten izango zala, telebistan nik ustezun kirol bat, denak idolatratzekizun kirol bat, nik barrutik ezautut ez. Eta nik, eunen baten guraso izatea naiz, nire ume pelota ibiltze balin baio, bai, esan giet, guztua pasatzen, seitzeko pelota jokatzen, baina nik uste prestatu egin behar dela geroa behi da ez. Gaurren profesionalizatek ez da oso puntako balin bazea, probetxo handia ateatzea daukezu, baina oso puntako ez balin bazea, sufriture nik ikustetu launek asko sufritzen nahi dienak, partidu asko jokatzez dituenak, entrenatu denak bezala sein berraukeanak, eta iruditzen zait, dena horren fokatzea ere ez da laona, eta importante iruditzen baita ere beste zerbaitetan formatzea ere. Nola hartu beharko genuke, ze horrek esan duzun hitzago, profesional
izatea profesionala pelota mutuan. Gaur, ze nolako konotazio dauzka, ze iruditzen zait batzuetan errezegi ezote degon, aixegi ezote degon erabiltzen itzori ez, Bai, eske, bai, profesional izatea nik uste eozein 17, 18, 20, 22 urteko eozein pertsona izate bai oso debutatzeko aukera aukela pelotan da begina, bai esango izula ez, denak ilusioak eulako. Baina geho barrutik ikuste deunak pelota, bueno, nik esango nuke egunerokotasune, eharra dela, launekin entrenatzezu, gustatzen zaizun gauz bat itezu, baina geho hilabeten askok partiu bat eukitzeue, egunero altxata entrenatzea joan bazu, ilusio haukezu mejoratzeko, baina oso partiu gutxi balin bozkezu zaie da. Ez da guain dela 20 urte bezala debutatze bat zenun 12 bat urte iteko aukera zeukezula, gaur egun 2 urtekin askotan etxea igual bialtze zaitue. Eta nik garrantzia handi matei otorri eta iruditzen zait azkenek urtetan gauza askotan hankasartzen ari diela eta nire opinioa behaiek bakie eta nahi iruditzen zait, bueno, kanpotik, telebizotik ikusita pelota egoera oso honen daula emateu, eta bai, jende asko jutea. Baina nik azkeneko 15 urtetan, beste gauz batzutan pelotan, berakada desentea notatut ez. Eta horrek pena emateit eta iruditzen zait garrantzitsu dela horrei begiratu bat ematea. Bueno, oraindik orain padeleko arduradun batek esan du, el padel es un deporte joven, aún necesita tiempo. Txapela horri buelta eman, eta guk esan beharko nuke pelotari buruz, pelota jokua, pelota kirol zaharra da, eta zer hortik aurrera. Pixka bat markatu duzuna, berritasuna, gauza nola egin, pelotaren osasuna. Bai, hoi da, nik uste ezberdintzen jakin behar deula, bueno, pelota zer danez, askotan pelota zitxetxen aitzeganen beti, aige aitzetzen, iruditzen zaigut pelota dela dena, profesionaletako ikuste deuna, pelota netzako hoi baino askoz gehiago da, eta bueno, azkenen, ez dakit nola esan, baina nik afizionatuen nintzenetik goaina adibidez, bai notatut afizionatutan torneo askotan limite batzu jartzeie, adin batetik aurreako pelotarik ezin due jokatu, netzako bai hobe jokatu behar leuekenen, gazte goien kontra jokatzeuenen dudikin gabe ikaste prozesu handi bada, profesionaletan berdine, nik debutatu nunen jendean euken 29-30 urteko, guain iguane adineko jendea, hoien kontra jokatzea netzako, zakur zaharrak. Hoi da, asko ikastezu ez. Eta gaur egun emateu dela dena, debutatu behazu izarra izateko, eta izarra ez balin bazea bai, zuk ez tezu balio eta beste batek debutatuko ez. Eta nik uste, enpresai ondo balin bai joakie, negozioa askoz hobe denantzat. Pelotarintzate askoz hobe, baina helburu ez da hoi. Azkenen hemen, kirol bada, guain dela urte pil batetik indeun kirol bat, hemen Euskal Herrin gaina asko matean kirol bat, eta nik uste gehiago zaindu behar dela ez. Eta deno dakeu gure partetik gehiago itea, pelota hobeto jute daukenez, eta nik esan dizutena. Pelota profesionala ikuste zute igual ondo dau, eta jende asko jute ikustea, baina nik ez dut ikusten. Geroa behi da, arrisku desente ikuste jotegi izan pelota, eta alde hortatik nik ja urte batzu mazki, nire famili launeitare esateiet, kezka puntu bat dauket horrekin, eta bueno, aldatzen juten pixka. Bueno, eta korredoreaen garaibateko koru ere, gero eta isilago, eta gero motxilago, eta ia partidu asko ia korredore gabe, eta ez dakite pixka bat esaten duzuronen seinale dan, ez dan, edo? Bai, baliteke, azkenen gauz guztitan dauden innovazioak eta gauz guztitan dauden modernizazioak, eta nik uste korredore ire, oain dela urte asko makinak eta aretzeuden, jendek diru pixka jogatu nahi balin bazun frontoia jute zan, lehen plan bat zan ez, dena gaur egun ordea dena eskua dau ez. Nik uste, soziedadea behare, pixkat nik uste gaur egun nik ikustetena kalendare, umeke, nahi iruditzait guk gehiago genekigula aspertuta egoten, kaleatea, gu ez ginen mobilekin da kaleateatze ginen, futbolen hili behar bazan futbolen, pelotan hili behar bazan pelotan, enuke aldatu gehiolare euki genuen zea ez. Eta gaur egun ikustet, teknologi aldetik endare, iruditzen zait, gauza askotan hobekuntzak toztela, baina neurri ez bai oso hartzen, arriskuke bai egin hartzen ez. Eta nahi iruditzen zait oso importante dela, umek libre eta lasai aztea, eta pelota nik uste, holako gauz askok kalte handi indiela. Eta neskakoz jorbatek, motikoz jorbatek atzean altuna esaten dueneaz ez sentitzen da, Jokin?
hoi pixkanaka, igual pixkanaka hoitzen jutezea, baino kiston poza mateizu ez. Nahi egizan hemen amezket alden da ikuste jutenen, o amezketetik kanpoare bai, nire kamisetakin, poza matei ni bai identifikatzen ez behakin, netzako lehen txikin itzenen ez profesional batek, punta-puntako afizionatu batek kaso ike bat ziten, ni ja guztuan egon, kiston poza hartzen unez, eta egizan netzako oso politia eta saiatzen naiz aldeten guztin, behaientzako ejemplo izaten da, eta balore hona transmititzen. Kanpotik behiratuta Jokinek mutil gogorra dela ematen du. Jokinek frontoian inoiz neharrekin aldo. Bai. Nintxekitatik frontoian neharrein izan dut. Eta gaina inoiz ez dut eukilo txikoi ez adierazteko, azkenen neharraik ez duzu nahi teiken, baina, enez inoiz lotxatu neharraik ez. Gustatzez ezkin nahi kirolen ikuste juten beste kirolarik egitazkok diela ikustea, egitazkok esan nahi dut, oso pozi daudenen adieraztea, inungo respetoi faltatu gabe aurkariri, eta jota balin bat zaude, ez da zuk aukeratu zuen gauz bat. Gustatzen zaizuna, garrantzia handi emate jozu, zure bizin momentu hortan gustatzen zaizun horrek pixo handia dauke, eta jota zaudenen, jota zaude eta jazta. Eta nire neharra indagoa naiz, eta seguro, hemendik aurrearet, tokatuko zaitikia. Hemendik urte bat zeutera nola ikusten du bere buruan Jokinek? Bida horri... Frontoitik kanpo estudioak umeekin eskola ematen, umei erakusten. Bada galdera bat, lehen hasi nintzenen, egin nintzena pentsaturen uniken, hortan. Baina urteke aurrera iten zoazen ala, nik uste oandik irutzait urte desente ausketela honak, baina, zure ja hasik ezak galdera hoik iten, ez? Ez dakit, bizignoa emango nahun egizan, ez dakit eta hasten ez batzutan pentsatzen hortaz, baina, oandik erantzunikola ez dut argik bilatzen ez, baina, esatek zutena etortzeana gustu hartu eta saiatu gorez nire bidea ondo iken. Antigoko partiduak ikusi galditu orten, bai? Ezterminen. Antigoko partiduak ikusi galditu ezterminen, bai? Bai, ikusiko ditugu partidu batzuk. Denak igual ezinkoz, baina batzuk bai. Batzuk bai? Bai, seguro, YouTubeen jarrita. Ze frontoi politia den Antigo, oso, bai, zoragarria, asko gustatzen zitzaigun. Gutxiki ginela asko jaso genuen hoi, Antigo jokatzea ja zerbait handi ezala, eta beti handi deitzen zizunen, ilusioak ez zizunez. Eta oso egi esanan sortzean giroa, frontoien daun giro hori jende asko jutezan ikustea eta Antigo irabaztek bai ikezigun ez, poza o motivazioi bagen euken. Eta bai, holako txapelketa ustea eharra da. Eskerrik asko Jokin, udan asko jokatu, asko irabazi eta udazkenean txapelak etorriko aldira berriz ere. Eskerrik asko, zuei, gustu honez oso.